Kaixo, argitu nahiko nuke agian zalantzak sor ditzakeen programazioko atal nagusi honek, badela unitate didaktikoak nola izendatu. Ikaskuntza egoera, unitate didaktiko, berez, deialdiak aurten ja zehaztu du, 2024an nik uste zalantza asko egon zirelako, ez dagoen irizpide bateratu bat tribunalen artean, orduan orain ja zehazten du deialdiak, hau da deialdiaren orria, 3.3 atalean, unitate didaktikoak ezin direla izendatu ikaskuntza egoera bezala, baizik eta unitate didaktiko bezala erabili behar dela. Eta hemen aipatzen digu 276/2007 errege dekretua. Orduan, dekretu hortara baldin bagoaz, hau da, ikusiko duzue, berez loeren araberako hezkuntzan administrazioetan, langile izateko, edo, espezialitate berriak eskuratzeko, oposizio prozesu guztiak, orduan, lege hau izango zen oposizioak arautzen dituena, loeren araberakoa dena, indarrean dago oraindik zergatik ze loe berez, gaur egun erabiltzen dugun legea, loeren menpekoa da, loeren egokitzapen bat esan dezakegu. Orduan, arrazoi horrengatik ikus dezakegu, erabili behar dugula, errege dekretu hontan loeren araberakoan erabiltzen den terminoa dela unitate didaktikoa. Zer gertatzen da, gero gaur egun ikaskuntza egoerak direla kurrikulumean azaltzen direnan. Orduan, behin unitate didaktiko barruan, zehaztu dezakegula, ikaskuntza egoera egitura erabiliko dugula, ikaskuntza egoerako faseak jarraituko ditugula, baina izendatu behar dugu unitate didaktiko gisa. Orduan izango da, lehen unitate didaktikoa, bigarrena, hirugarrena, gero hor barruan erabiliko dugu ikaskuntza egoera egitura osoa eta prozesu osoa. Legeak markatzen dugu bezala, baina deitu behar dugu unitate didaktiko. Horrela zehazten duelako errege dekretu honek, oposizioak arautzen dituenak. Orduan, horrela egingo dugu.